Azken finean, Lonce orain momentuz, ez dakigu zehazki nola esartzen ari den, momentu hauetan Nafarroako gobernuak ez digu adierazten, baino bai, kurtso hasieran, Loncerekin kurtsoan Lonceren aldaketak hasi direla, beraz, azken finean, Lonce sartzen ari da pizkanaka gure ikastetxeetan, eta horren eragina ikasleongan edukien aldetik, ba, edukia kritikoak indartzea, moral kristaua eta kristautasunari garrantzi gehiago ematen diotenak, beraz, horrekin batera, ba, frakaso eskolar edo bultzatzen dela azken finean, orain, amala urterekin, DBH-ko bigarren mailan erabaki behar da, edo zen norabide hartu, edo lanbide ziketetarako norabidea, edo unibertsitatera joateko norabidera. Orduan, gure ustez, amala urte dituen gazte batek, hori erabakitzeko, ba, oso erabaki zaila dela esan genezake, eta hori nik uste dut bultzatzen duela, eskola edo eskola porrota, frakaso eskolar hori, beraz, kalte izugarria izango du honek, eta gehien bat hori ari da momentu honetan, gehien eragiten ari duen bi gauza horiek dira. Gure ustez, ordua heldu da, hezkuntza komunitatearekin batera, Lonceri proiektu alternatibo eta demokratiko bat eskatzeko, horretarako ba, kohesioa eta elkarlana azpimarratu nahi dugu, horren garrantzia azpimarratu nahi dugu, eta gure ustez, heldu da, momentua heldu da, Lonce desobeditu, eta guk Euskal Herrian hezkuntza sistema propio baten alde aurrera pausoak emateko. Lehen da bizi, Lonceren eta hezkuntza erreformen aurkakotasuna adieraziz gaurko greban, eta aldi berean, adiez gaur goizean, grebaren aurretik ikastetxe guztietan, Iruñerriko ikastetxeetan, herri eskolak erabili ditugu eta horiek baliatzen ditugu bestelako eduki batzuk lantzeiko, eduki propioak, eta eskaintza ikasleriari eskaintza bat egiteko. Beraz, momentu honetan, gehien bat ikasleon partetik alternatiba, proiektu alternatibo horren adierazpena egitea, eta hezkuntza komunitate guztiarekin batera elkarlanean aritzea espero dugu. Chapter 2.